Doinu hauek entzun eta berehala ohartzen gara sanpelaioak bertan ditugula. Danbor soinu horiek herritar guztiak sanpelaio jaiekin lotzen ditugu eta hori bera egin zuten atzo iluntzean, Malekoian, turismo eta udaleko ordezkariak aurtengo sanpelaiotako eta udalako egitaraua aurkezterakoan. Imanol Laza turismo zinegotziak aurtengo sanpelaioak izango duten egitaraua dagoenekoz argitaratuta dagoela jakitera eman zuen eta baita ere sanpelaioen barne egingo den omenaldi berezi baten inguruan albiste berria eskaini zuen. Gaur gauza asko daude esateko, ez naiz asko luzatuko, egitaraua ja oraintxe ja publikatuta daukagu, gure artean daukagu, gero danak eskuragarri izango duzue, eta ja larun bat hontan Inurritza auzoko jaiari aurre edo hasiera emango diogu. Beraz, hila hontaren 25-tik 28-ra, sanpelaio festak. Ekitaldi luze, ekitaldi asko daude, danak gozatzako. Ez da ez, beraz, kale animaziorik faltako, ekintza ugari, musika, kirola, kultura, gau eta egunez, heldu zein gazteentzako danantzako daude. Sanpelaio festak etorriak dira, oso festa herrikoiak izan bezalaxe eta zarauztarrak antolatutako festak dira. Denon artean egindako festak. Aurtengoan gainera nobedade oso importante batekin. Ondo dakizuen bezalaxe eta behin baina goiagotan adierazi duzue zarauztarrok, bazegoela hor zer hobetu sanpelaio bezperan. Eta hori biziberritzeko elkarrizketa bilera asko egin ditugu eta azkenean topatu dugu. Helduen danborradak sanpelaio bezperan, hau da 25ean, pertsona bati omenaldi bat prestatu dio. Helduen danborrada beraz, herriko pertsonai bat aukeratu du, ezagun bat, lan asko egin duena, herriaren alde eta batez ere kultur taldeen artean. Pertsona hori eta bere lana eskertzeko eta zoriontzeko Pedro Mari Silban aukeratu dute. Beraz, helduen danborradak Pedro Mari Silbanen lana eskertzeko sanpelaio makila emango dio 25ean, gauean, 12etan eta berak izango du ohorea zarauztar guztiei zoriontzeko. Sanpelaio makileare gaur aurkezten dugu, hemen iratzean dagoen makila da, eta makila gure ustez oso polita da. Beraz, zorionak, beraz, Pedro Mariri Silbani, eta baita nik ere zorion doiet, helduen danborradi, izan duen ekimenagatik eta lanagatik. Pedro Mari Silban izango da beraz lehenengo sanpelaiotako makila jasoko duena 25ean gauerdian Lege Zaharren enparantzan. Baina noski atzokoan sanpelaioaz gain udarako egitarauaren berri ere ematen ziguten eta Imanolek aurten udaran izango ditugun berrikuntza nagusiak azpimarratu zituen. Kirolean adibidez, mendi bizikletako jaitsiera, BTT jaitsierak izango ditugu. Hemen ere talde berri bat osatu dalako Zarautzen. Europako surflari gazteen txapelketa finala Zarautzen izango dugula eta abuztuak 8an gauez sur txapelketa bat ikusiko dugula antxe gure moilan eta hondartza guztia argiz beteko dugula. Oso espektakularra izango da. Emakumeen ACT Ligako finalare Zarautzen jokatuko da, aktuazio atalean ABBA musikala izango dugula, Pantxoa eta Peio, eta oso unkituko gaituen Berdini baletare izango dugu gure artean. Hauek dira beraz udako egitarauak bilduko dituen berrikuntza nagusiak. Baino atzokoan bestelako omenaldi bat ere egin zen. Urtetan herriko festaren muinean egon den Jose Mutiozabal, Pepe Txabillo eta bere emazteari. Arrazoi asko batikan, bihotz-bihotzez, turismo bulegotik, Zarauzko udaletxetik, Zarauzko eragile, kultur, talde guztien izenean,
Txabillo, zurea da gaurko omenaldi txiki hau. Eta horri gure gana, mesedez. Eta etorri daia baita bere emaztea, Lutxi, mesedez. Alkate jaundak, Jon Urienek kuadro bate emango dio, mendik beste zanpelaietor artista batek egindako kuadroa. Unkituta ikusi genuen Txabillo, herritarren omenaldi hau jasotzean. Eta Iñaki Galdoz diputatuak bere emazteari, Lutxiri emango dio beare hori bidilako gure erraldoiak eta kabeztuloak zaintzen. Txalo bero behientzat. Jon Urien alkateak ere bere hitzaldiaren amaieran festak aurrera eramateko euren laguntza eskaintzen duten guziei eskerrak eman nahi izan zien eta bereziki noski Txabillori. Eta horregatik bukatu nahi dut, eskerrak ematen bai diputazioari, turismo bulegoari eta udaletzeko jendeari noski, baina bereziki eta bihotzez eskerrak eman nahi diot, bere esfortzuekin jaiak egia bihotzen dutenei eskerrak. Eta uste dut, zaustar guzti horiek Pepe Mutiozabal Txabillok oso ondo representatzen dula, eta horregatik mil esker. Eta nola ez, Txabillori omentzeko berak horrenbeste maite dituen erraldoiak dantzan jarri zituzten ekitaldiari amaiera emateko.